Ia bideo honetan H5Pko flashcards aukera aztertuko dugu. Horretarako lehenengo ikusiko dugu zertan datzan. Orduan lauki motak landuko ditugu jarduera honetan, ipintzen du, eta galdera da zein motako laukia da. Idatziko genuke trapezoide. Egiaztatu. Eta esaten duzte ondo dagoela. Hurrengora noa. Hau izango zen erromboidea. Egiaztatu. Ondo. Imaginatu txarto ipitzen. Ipiten dutela trapezoidea. Egiaztatu. Bez? Eta esaten dutzu ezetxe erantzun zuzena trapezioa dela. Lauki zuzena. Ikusi duzue. Hemen, lauki zuzena eta ana batera ipini dut, izan barko litzateke lauki espazio zuzena. Aukera da bebai, ikasle batek esan dezake jo, baina hurbiltzen naiz. Baina ez da guzti zuzena. Horrela izango litzateke flashcards aukera hori. Egin dezagun, ikus dezagun nola egiten da. Orduan, ematen dutze create new content, betikoa flashcards epetaukat. Ez badakit, hemen, biten dut flash eta ja agertu itineta. Orduan, izenburua izango litzateke laukiak, adibidez. Deskribapena. Lauki motak, adibidez. Eta hasiko ginateke ja lehenengo karta. Galdera ipini bat dugu, zer lauki da, adibidez. Erantzuna. Lehenengo egingo dutena da igoko dute ordenagailutik argazkia, kasu honetan karratua. Nahi baldin badut, hemen tip laguntza bat aldotzet ipini. 4 aldeak berdinak ditu. Eta 4 angeluak zuzenak. Edo ez dut ezer ipinten. Hemen, case sensitive, make sure the user input has to, nik hau ipinten badot, esaten dago izan bat dabela, exactamente bardin. Maiuskulak eta minuskulak ez ditu, bereiztu egiten ditu. Hemen utziko dugu horrela, bereizi gabe. Bigarren karta, bardina, galdera egiten dugu, zer lauki da, igoten dut irudia, erronboa, kasu honetan, gehitzen dut hurrengo karta, zer lauki da, eta holan joango nintzateke nahi ditudan karta guztiak igoten. Kasu honetan, lauki zuzena. Eta amaieran, hemen, ipiniko dut bask, hemen bai esaten dau, idatzi egin behar dela, ikasleak zerbait idatzi behar dau, erantzuna ikusi aurretik, hori ondo dago, eta hemen flashcards da behitu. Urrengoa, aurrekoa, hemen esaten dutzuz botoiak zelan itzuli. Badago ja itzulita, zuri zerbait izberatzu guztetan, zuk aldatu egiten duzu itzulpen hori. Eta gero betikoa, botoiak, ze botoi nahi dugu zen agertutea. Save eta agertuko litzateke, ja? Orden hau izango zen gukin duguna, hemen ipiniko genuke karratua, adibidez, urrengoa erronboa, eta horrela egingo genuke. Hemen, lauki zuzena. Egiaztatu, eta listo. Aukera daukazu, biztaratu emaitzak. Eta esan egiten dutzu, bakoitza zein dan, eta zuk ondo erantzun duzule. Ikusten duzu zelako errez. Hau nahi dutela enbebetu, orderi moten dutzet, eta hau kopiatu. Gure dutela deskargatu aurrerago, edo nik nire jarduera guztiak niretzako izan daitezen eta gordeta eukideidan bada espadan webgune hau desagertzen bada, hau deskargatzen dut eta gorde egiten. Gero arte.